Kaixo egunon ikasleok, gaur ikusiko ditugu zatika definitutako funtzioak. Zatika definitutako funtzioak dira tarte bakoitzerako adierazpen algebraiko bat duten funtzioak. Kasu honetan, muga batzuk ditugu, bai? Kasu honetan, hemen esaten digu, isa 0 edo txikiagoak diren balioentzat erabiliko degula adierazpen algebraiko bat. Kasu honetan, erabili dezakegu 0, -1, -2, -3 balioak. Balio taulan sartzen baditugu balioiek, adibidez isa 0 denean, funtzio honek balio duko du -3. Hartzen badu -1, -1 eta -3, -4. -2 hartzen badugu, -2, -3, -5. Bai? Beraz, grafikoki egiten badugu zati horretan, aterako zaigu lerro zuzen bat. Bai? Eta hemen, jarri behar dugu puntu beltza, hemen, delako handiago edo berdin. Bai? Daolako berdintza hau. Orduan jarri behar dugu puntu beltza. Bigarren zatian ikusten dugu balioak izan behar direla 0 eta 3 artean, baina 0 eta 3 ez dute balio. Hau da, 0 edo handiagoak eta 3 baino txikiagoak. Beraz, zeintzuk har ditzazkegu? Bat, 2, 2,5 izan, bai? Orduan, hor, ikusten dugu, daukagula, hemen ordezkatuz, isarik ez dago, beraz, funtzio izango da, konstantea, beti izango da 2. Bai? Bat denean isa, ida 2. 2 denean isa, ida 2. 2,5 denean, da 2. Bai? Orduan, marraztu behar dugu, lerro zuzen bat. Nondik nora? 0tik 3. Bai? Nola hemen? Ez dago berdintzarik, orduan jarri baretugu puntu utxune hauek, bai? Utxuneak esan nahi du puntu horretan ez dagola definitua tarte honetarako, bai? Funtzioa. Beti jarri behar dugu utxuneak, baldin ez badago berdintzarik, bai? Eta gero, daukagu beste tarte bat, hemen, hau gaizki dago, baina esaten du hemen, 3 edo handiagoak diren balioentzat. Beraz, hemen izan ditzakegu balio taulan. 3, 4, 5, 6. Bai? Agizatuko dugu 4, 5, 6, 3. Bai? Ordezkatzen dugu. Hemen, orduan, isa denean adibidez 3, ida -3. Isa 6 denean adibidez, da -6. 5 denean, -5. Lau denean, -lau. Bai? Orduan, puntu hauek ordezkatzen baituzue grafikoan, aterako zaigu, markatu, hemen, horrelako zuzen bat. Bai? Nola hemen jartzen duen berdintza, jarri behar dugu puntu beltza. Bai? Eta lerro zuzena joango litzateke infiniturantz. Isa infiniturantz doanean. Bai? Horrela, adierazten dira grafikoki. Hemen ikusten da, daukagula isa keniru zuzena, bai? Beraz, gorakorra izango da 0 edo txikiagoak diren balioentzat. Gero, 0 eta 3 artean balioentzat izango da konstante bat. Eta minus isa funtzio da berakorra malda. Minus badelako izango da berakorra. 3 edo handiagoak diren balioentzat. Beste adibide bat, hemen, adibidez baldin baukazute horrelako funtzio bat, ikusten dezute argi eta garbi, 0 edo txikiagoak diren balioentzat, aterako zaigula parabola bat, berbi delako, bai? 0 baina handiagoa eta 2 edo txikiagoak diren balioentzat, aterako da funtzio esponentzial bat, hau da, kurba bat horrela, 0 eta 2 artean.
zuzen bat hirugarrenean, izaken bi, orduan, horrela aterako zaigu. Bai? Jartzen badituzue 0 baino edo txikioak diren balioak, aterako zaizkigu adibidez ordezkatu hemen, imaginatu minus bi balioa, minus bi berbi da lau, lau bider minus bi da minus 8, gehi bat minus 7. Bai? Horrela bete beharko zenukete izaren balio batzuentzat. Eta gero hemen puntuak jarri. Bai? 0 denean bat, bai? Minus bat denean minus bat, bai? Minus bi denean minus 7, eta ikusten dezute, 0 edo txikiago aldin bada, egin behar dugu parabola bat horrela. Bai? Izango da parabola ganbil bat, eta da minus isa berbi dagoen erekin dagoen koefizientea negatiboa delako, bai? Bueno, pues, eta berdintza denez jarriko dugu puntutxoa. 0 eta bi artean, ordezkatuko dugu balioak, adibidez jarriko dugu bat eta bi berbat da bi, eta isa bi ordezkatuz izan, bi berbi da lau. Bai, orduan, ordezkatzen dezut hemen, bat denean bi, eta bi denean lau. Berdintza dagoen ez hemen, puntu beltza, bai? Hemen ikusten dezute dagoela bakar ez dago berdintzari, bera, jarri barko genuke puntu utxune bat, bai? Baina kasualitatez, aurreko zati honekin koinziditzen du puntu honetan, beraz, nagusitzen da puntu beltza. Orduan jarri bar dugu honen berdintzakoa, bai? Beti puntu beltza. Bestela jarri barko genuke puntu txuria, bai? Eta gero, isa bi baino handiagoa da, daukagu zuzen bat, gorakorra, malda delako positiboa, isarekin doan koefizientea, orduan aterako zaigu horrelako zuzen bat, bai? Hemen dauden balioak ez bi baino handiagoak ez iru, iruken bi bat, iru denean bat, lau denean lauken bi da bi, lau denean bi, bai? Eta hemen, jarri behar dugu ere bitik oso gertu dagoen balio bat, bai? Jarriko dugu bi ez da sartzen, orduan utxunea jarriko dugu hemen, bi ken bi 0, bai? Orduan bi denean isa ida 0, bai? Baina berez bi puntu hau ez dagokio zuzen honi, horregatik jartzen dugu utxune bat, bai? Ikusten badezute, funtzio hau ez da jarraia, eta marrazten badezute horrela, zuzenean hemen altzatu behar dezute arkatza eta ona pasa, bai? Orduan ikusten dezute hemen salto bat dago, salto finitu bat, lau unitatekoa, salto finito bat egongo litzateke, aurreko adibidean ere dauzkagu salto finitu batzuk, hemen eta hemen, ez da jarraia, etena dago 0 eta 3 puntuetan. Eta hemen egon litzateke etena bi puntuan. Saltu finitoak ditugu, bale? Bueno. Eta hemen ikusiko dugu azkenik oso bitxia den zatika definitutako funtzio bat. Honi deitzen zaio balio absolutua funtzioa zergatik dauzkazutelako bi barra horrela, bai? Orduan, balio absolutua egiteko egin behar dugu lehenengo balio absolutuan barruan dagoen espresioa berdin 0-ra berdin du, bai? Orduan, ateratzen dira hemen formula berezi hori erabiliz, minus b plus minus b berdiken lau az atibia erabiliz, bai? Ateratzen da bat eta minus bost, bai? Horrek esan nahi du, bai? Egin behar dugu inekuazio bat bezala, bai? Lerroa jarri, erroak jarri bat, barkatu minus bat eta minus bost, eta aztertu ze zeinua daukan espresio hau tarte horietan. Adibidez, minus bost eta minus bat artean hartzen badezute minus lau, ordezkatuz minus lau berbida 16, gehi bost da 21, eta 6 bider minus lau da minus 24, ateratzen da 21, ken 24, minus 3. Orduan da negatiboa. Tarte honetan funtzio hau. Eta
ateratzen bazute hemen minus bat, baina handiagoa den balio bat, adibidez 0, ordezkatzen dezute hemen 0 berbi 0, gehi 0, gehi bost, bost positiboa da hemen, bai? Tarte honetan, minus batetik aurrera. Hemen aldiz, minus bost baino txikiagoa bade, zenbaki bat hartzen badezute, adibidez, minus 6, minus 6 berbi da 36, gehi bost 44, barkatu 41, 6 bider minus 6 da minus 36, minus 36 gehi 41 da minus, barkatu da bost. Orduan da positiboa ere zati honetan. Beraz, honek adieraziko digu, zeinu hauek, nola adierazi behar dugun balio absolutua funtzioa, bai? Isa minus bost edo txikioagak diren balioentzat, utzi behar dugu espresio berdina, zen eta positiboa da espresio hau, bai? Positibo baten absolutoa positiboa da, beraz berdina kopiatu behar da, bai? Gauza bera, minus bat, baino handiagoak diren balioentzat, edo, bai, hemen, jarriko dugu espresio berdina, Eta minus bost eta minus bat artean, da negatiboa espresio bat. Negatiboaren absolutoa da positiboa, beraz aldatzen da, bai, espresioa, negatibotik positibora izatea. Beraz, aldatu behar diotugu espresioni zeinu guztiak. Isa berbi bada, hemen minus isa berbi. Gehi 6 isa, minus 6 isa. Plus bost, minus bost. Eta tartea da minus bost eta minus bat artean. Bale? Bueno, hemen bakarrik egin barko esan lukete lehen bezala. Hau da, isa minus bost edo txikiagoak diren balioentzat, izango da parabola bat aurra, horrelakoa. Hau da, minus bost edo txikiagoak diren balioentzat, egiten badezute balio taula onaino, minus bostera arte, bete eta puntua jarri. Aterako litzateke horrelako parabolaren zatia, bai? Minus bat, baina handiagoak diren balioentzat, aterako da beste parabola berdina, barkatu, kasu honetan, honekiko simetrikoa gutxi gora bera, orduan izango litzateke, minus batetik aurrera horrelako parabola bat, bai? Gogoratu berdintza jartzen duenez, puntu beltza jarri behar dugu, bale? Kasu honetan, parabola, berez parabola berdina da, baina zeinua aldatu diogunez, aterako zaigu parabola, berez hasieran izango litzateke horrela, zeinurik aldatuko ez bagenu. Baina nola egiten dugu, aldatu zeinua guztiari, espresioni, orduan, hori esan nahi duz, plegatu behar degula isa ardatzarekiko, bai? Orduan, aterako zaizugu parabola horrela izan beharrean, aterako zaigu horrela. Bai? Balio taula egingo bat zenute hori da minus bostetik minus batera, Eta gero errespetatu, hemen jartzen du berdintza, minus batean jarri puntu beltza. Berez lehen jabaz zegoen, ez dago arazorik, Eta gero egiten dezute, irudi hau, bale? Hori da balio absoluto funtzioa, bai? Hau da, zatika definitutako funtzioei buruz jakin behar dezutena.